Kaixo, zinemazale eta eskerrik asko Zurrelako Butaka saioan gaur ere gurekin batera esertzeagatik. Donostia saria gaur banatuko du zinemaldiak eta Maskorren Lehia bihar izango dugu. Horri buruz hitz egiteko tarte polita izango dugu eta noski hori beti bezala gure saio honetan jasoko dizuegu. Guk gureari eutsi behar diogu. Zurrelako Butaka berria, Irutxuleko hitza, Gaztezulo eta Hamaika Telebistaren artean egiten dugu posible eta hori azpimarratzea beti ere eguneroko lana dugu, zeren lan politia egin nahian gabiltza eta espero dugu zuek ere horrela ikustea. Irailako 25, ostirala badoa bukatzen dagoeneko astea eta Emily Watson aktoreak aipatu bezala jasoko dugu gaur Donostia saria. Gurean, bestelako jorratuko ditugu, filme bat izango dugu protagonista, dokumental bat, gure sorlekuaren bila. Eta horretarako izango dugu gurekin hizketagai bere zuzendari Josu Martinez. Baita ere zinegin Azparneko zinema jaialdiari buruz zertxoe gehiago jakingo dugu, horretarako gurekin izango dugulako Kaiki Potxelu, eta noski, kritikarien solasaldi bat ere gurean izango da, zeren Maskorren Lehia hori aipatzen genizuena pixkanaka argitu nahi dugu, ez? Eta gaurkoan gurekin izango diren Gorka Berezi Hartua eta Angela Larondok Argia eta Berriako kritikariak urrenez urren argituko digute zertxo bait ea zeinek irabaz dezakeen edo sarien lehia horretan zeintzuk egon daitezkeen. Horiek horrela, mami asko, beraz, obrena hastea dugu. Goazen, zinemaratoiarekin. Gure sorlekuaren bila hori da, eta hori da, egingo dugun bidaia datozen minutuetan horri buruz hitz egiteko, dokumentalia izango dugu protagonista eta horretarako gurekin dugu Josu Martinez bere zuzendaria. Kaixo, eta ongit horri? Bai, eskerrik asko, bai, ederki. Iritsi berri eta bere alboan ere aurkeztuko dugu Kaiki Potxelu zinegineko kide, programazio kide eta parte dena. Kaixo, eta ongit horri zure ere bai? Mila esker. Eta zurekin abiatuko gara, Josu, izan ere, bueno, gaur bertan, okeraz banelmanago, estrenatuko da dokumentala eta nola ze sensazioarekin, aurkezteko nahi horrekin, nola aurkitzen da kasu honetan egilea? Bueno, pozik, ez? Pozik eta ea jendeari gustatzen zaio, nola, pixkat intriga horrekin, baina pozik, nola beste bereziki sentsazio horiek gabe. Nola hasi zen film horren bilaketa, bidaia, abentura? Hasi zen ikerketa unibertsitario batetatik, ez? Nire doktore tesian jorratutako gaia dauka jatorrian filmak, gure sorlekua izeneko filmaren bilaketa, eta, bueno, horre historia bat osatzen joan nintzen, ematen zuena memento batetik aurrera, denek esaten zidaten, ez? Honek ematen du novela bat, honek ematen du pelikula bat. Orduan, ekin momentu batetatik aurrera, joango naiz badezpada grabatzen gauzak eta ikusiko gero zer emanen duen, ez? Baina, eta, bueno, alaxi, momentu batetan, badaukat nahiko material egiteko dokumental bat, eta hola. Horrak esan nahi duena da, hasi zinenen, ez zenula espero, lortu duzuna orain? Bueno, esaten izun bezala, ni printzipioz tesi bat egitera partituan nintzen, eta pasatzen dena da, sartzen zarela historia batetan eta ohartzen zara horrek badaukala benetan elementu pilo bat nik kontatzen nirean egunei edo bizitzen nahi nintzena egiten zuten barre, zeukaten suspense punto bat eta orduan, ez dakit zer egingo dudan, baina badezpada joango naiz gauzak grabatzen. Horrela, gauza grabatu nituen, gero oso material polita zena momentukoa eta gero grabaketa landuagoekin eta egin diogu soineko bat horri eta holantxe. Dokumentalean, okeraz bagaude, Andre Madre generalaren alarguna agertzen da. Han bere etxean kutxa batzuetan du material berezia. Nola sentitu zinen kutxaietan filma zegoela jakin zenuenean? Urduri, ez da. Urduri egon naiz momentu hortan eta momentu askotan prozesuan. Ez dut sekula jakin zer aurkituko nuen, ez? Eta denbora guztian, hor momentu hortan eta lehenagoko momentu batzutan, ez? Eta ondoreko momentu batzutan ere, beti suspense punto batekin nola
nola joango zen, eta, bueno, espero dute ikusleari ere transmititzea suspense hori pelikula osoan zehar. Uste dut gaitik ikusi duela, eta aipatu duzu ikuslea, neko genuke jakinea berari zer iruditu zaion. Ez pasaio gustatu orain oso gaizki geldituko gara, baina... Zu, iritzia libre ematen utziko dugu, gaiti zer iruditu gure sorlekuaren bila? Gustatu zait, bai. Nik begiratu dut pixka bat fikzio bat bezala, ikusten da suspentsea, bai, badu, hori transmititzea lortu du. Eta segitzen duzu pixka bat protagonista nagusia bere inkestan, eta naizta bukaera jakin, itxoiten duzu ala ere beste emaitza bat izanen den, edo beste bukaera bat izanen duenez filmak. Beraz, gomendioa egiten duzu ikus dezan jendeak. Bai, ikusi behar da. Pixka bat film berezia da eta nik eranen nuke dokumentala eta fikzioaren arteko zerbait bezala hartu behar dela, edo ez dakit... Hori gero berak argitu dugu. Deskribapen hona emaiten dudanez, baina ikusi beharreko filma da, bai. Okerez bagaude, azaroan Azparneko zinegin zinema jaialdian eskaintzeko aukera izango duzue. Bai, beraz norbaitek ez badu aukerarik izan sajera aukaiteko zinemaldian, zineginen ikusten alko da azaro bukaeran. 19 eta 22 artean izanen da film horren aurkezpena. Aurrera egin aurretik, zeren harremana badago Azparne eta dokumentalaren artean, baina hori aurreraxeago argituko dizuegu. Badugu bideo bat prest, hain justu, Gaztezuloko lankide gure solukoren bila dokumentalaren inguruko iruzkina ere prestatu dute, iritziak bildu nahi ditugu, gustatu zaio gaitiri, ikusiko dugu Gaztezuloko lankide gustatu zaien, eta Aitor Abaroak osatu du bideoa. Hementxe duzu. Josu Martinezen dokumental honek euskarazko lehen filmaren peskizan egindako ikerketa bidaia erakutsiko dio ikusleari. Interesgarria da, hain zuzen ere, 10 urbera errodatu baino, 10 urte baino gehiago aurretik errodatu zen Gure sorlekua izeneko pelikularen bilaketa kontatzen duelako. Eta 10 ur pelikula ezagunean bezala, alde etnografikotik soilik, inongo pretentsio artistiko edo filosofikorik gabe, baina 7 lurraldeko Euskal Herriaren erretratu bat egin zuen bere garaian, Azparrenen txaiotako general frantses batek. Ezberdintasun esango nuke pelikula hau, dokumental hau, Euskal zinearen Searching for Sugarman edo Finding Vivian Maier bezalako zerbait bezala defini daitekela. Izan ere, Josu Martinez zuzendariak berak, ikuslea bidaia interesgarri eta intrigaz betetako ikerketa bidaia batean eskutik eramango du. Alde batetik, pelikula fisikoa bera, filma bera aurkitzeko bidaia horretan, baina baita pelikularen zuzendari izan zen André Magre izeneko Azparrengo frantses general baten peskizan ere bai. Pertsonaia hori nor izan zen eta zergatik film hori errodatzea erabaki zuen azaleraziko digu bidaia honek. Dokumental honek umore ukituak baditu, batez ere Josu Martinezek bera kamera aurrean agertzen denean hori oso ondo bilatzen duelako, baina esango nuke filmaren funtsa, dokumentalaren funtsa intriga dela. Eta hor aipatuko genuke batez ere, Parisera, Frantziara, filmaren bila egindako 3-4 bidaia horietan, gidoiak sekulako itzulbiraketak eta espero gabeko bueltak ematen dituela. Bestalde, unkigarria ere bada filma, batez ere, 50ko hamarkada hartan haurrak zirenak ikusten ditugulako iaia edo 60 urte pasa ostean, irudi horietan euren burua berriro nola ikusten duten, eta ez bakarrik euren burua haurrak zirela, baizik eta dagoeneko euren familiatik joanak direnak ere berrikusteko eta bergogoratzeko parada ematen dielako Josu Martinezek erakutsitako irudi horiek. Alde horretatik oso hunkigarria da filma. Gure sorlekuaren bila
segitzen dugu hemen Zurrelako Butaka saioan, gurekin dira Josu Martinez eta Katxi Potxelu, eta hain justu beraiekin jarraituko dugu dokumentalaren inguruan hitz egiten. Zinemaldian aurkeztuko da, ohorea da, zinegile askorentzat, eta zein ibilbide izango du gerora, Josu? Ba, beste leku batzuetan ere erakutsiko da, batzuk baditugu lotuak, beste festivalen bat, eta hola, aurreratu daitekenik? Ez dakit, ni naiz ez dut hanka sartu nahi. Baina badaudela gauzak. Zine eginen hori aipatu dugu, eta besteren batean ere datozen hilabeteetan. Eta gero, herrietan, Euskal Herrian zehar ere, egingo ditugu emanaldi batzuk. Eta horren berri ere emango duzu, noski? Bai, pentsatzen dut. Torren igandean Baigorrin izanen da, eta gero 15 egun barru edo Maulen Siberoa zinez egunean, eta, hola, eta gero nahi genuke abendura arte pixka bat plan horretan ibili, eta gero abenduan DVD-a atera. Berriarekin, okeraz bagode? Bai, berriarekin aterako da, Euskaren egunean, abenduaren 3. Baina azpimarratu nahi dugu, beti ere, bai ondo dago, DVD-an eskuratu eta beste, baina aurretik ere ibilbidetxo batekin jendeak ikusteko aukera izatea. Bai, pelikula guztia bezala ikusi behar da pantalla handian. Batez ere efektu bereziengatik eta. Zure efektu bereziengatik. Zurekin jarraituz eta aurreko dokumentalarekin alderatuz, honetan kamera aurrean agertzen zara, eta ez dakit nola badakit kamera aurrean ibilitakoa zarela, telesailen baten ikusten zaitugulako, baina dokumental fikzionatu hau, kaiek esan duen bezala egiterako orduan, nola sentitu zara kamera aurrean? Bueno, nola sentitu naiz, arraro sentitu naiz, eta oraindik ere oso arraro sentitzen naiz Zure burua ikustean. Eta gainera nik beti, oso gutxitan gustatu izan zait, jendea kamera aurrean agertzen denean, batzutan ematen duelako, nik horrela sentitu izan dut, zuzendaria kamera aurrean agertzen denean, pixka bat bere burua erakutsi nahi duela, edo bere buruarekin enkantatuta goela bitu ze guapoa nahi zen. Niri buelta asko eman nizkion horri nola egin eta bar. Eta gertatu zena zen lehen esaten izun bezala, nola astapenetik grabatzen joan ginen, norabide oso argi bat gabe, eta irudi askotan agertzen nintzen, ez. Eta beste alde batetatik, nik lehen personan kontatutako historia zen, ez. Iruditu zitzaidan, izan zitekeela modu bat, ez. Baina aldi berean, saiatu naiz eta neu agertzen naizen kamaran, eta hori ez egiten zuzendariaren handiaren papela edo justuki lotxa horregatik agian, saiatu naiz pixka bat neure buruari barre egiten eta autoironiarekin asko jokatzen, ez, eta ez agertzen halako zera bezala. Bai, hori dagoeneko aurrera nezake, hala dela. Euskal Herriko Unibertsitatetik aipatu dugu abietutako proiektua dela, ikerketa baten bitartez garatzen joan zena. EHU berak asko lagundu dizu? Bai, eta zorionez hola esan behar da, ez delako seguraski, ez dut nik askotan esan, hola erakunde handi batek asko lagundu diala, baina kasu honetan esan behar da, eta gainera guztut justiziazkoa dela esatea, nik ezagutu dudan ere arte behintzat, EHUk eta bere rektoretza taldeak, asko sustengatu nautela, eta gainera sentitu dudala Euskal Herriko Unibertsitatea euskal kulturara gerturatzeko nahi bat badagoela haien partetik. Eta, departamentuko irakasleen gandik hasita, eta nire zuzendariaren gandik hasita, Josu Amezagaren gandik, baina Goirizelaia rektorea bera ere personalki implikatu da hasieratik proiektuan, eta nik eskerritzak baina ez ditut, ez. Katxirekin joango gara, izan ere, aipatu dugu nolabait oinarria edo bentsat dokumental honetan bere baitan jasotzen den gure sorlekua izeneko lehen filmura, euskarazkoa, 1956an Azparnen proiektatu zela, orain, aurkitu zutenen Azparnen izan zen bere proiektzioa ere bai, eta ez dakit, agian galdera potolo egia da, baina Azparne dugu
euskarazko zinebaren iturri, lehendaizeko iturri hori, eta benetan lotu behar dugu historian gure zinema Azparnerekin? Ez dakit, uste dut galdera oso poltoloa dela, ejan edut baietz. Eta ean beste norbait animatzen denez, beste film baten egiten Azparnen historia hori segitzeko. Berbara Josuren urrengoa Azparnen izanen da, ez dakit. Izan ere, egin zen proiektzioan, arrakasta izan zen, bere garrantzia izan zuen, eta pentsatu nahi dut, bai zineginentzat eta bai Azparneko euskaldun zareten ontzat, garrantzitsua dela halako film bat bertan izatea, ez? Bai, garrantzitsua izan da. Jende hainitz bildu zen. Mapan kokatzen du azken batean Azparne ere, zinemagintzarekin. Ongi zen, justuki horretarako bai guretzat pixka bat zineginen aipamenaren zat, eta egitajak ere urbilarazteko, zenta bat ziren jende batzu zirenak sekulano zinemara urbiltzen, edo zahajak batez ere, zahaj asko joan baitzen, gogoratzen baitzen film hortaz, edo ikusi nahi zitolako garaieko irudiak, eta publiko bat ere ez dena baita ezpada joitan euskarazko zinemaren ikusterat, eta hortan lorpen haukan ginoan, jendea egon baitzen kanpoan, sajerarik gabe, eta haientzat negatiboa bada ere, guretzat hori positiboa da. Ipar Euskal Herrian kultura askotan, hemen hegoaldean hartzen dugu gauza berezi bezala, gauza ezberdin bezala, baina egia da, urtez urte eta azken hamarkadetan ere lan polita egin dela, izan musikan, izan bestelako eremuetan, zineman ere, beste hor dugu Xora bezalako film bat, benetan esanguratsua beste jorratzen duen hizkera eta hizkuntzagatik zubereraz egindakoa delako, eta aurrenekoa era berean, zer iruditu zaizun zuri Xora? Film biziki berezia, atmosfera berezi batekin, eta film bezala aski berezia, gustukoa izan nuen, hori justuki zubereraz zaita ere. Eta aski kalitate honekoa eduritu zitzaidan, zituzten ahalekin eginik, diru gutirekin egindako filma izan zen, amateurek egina, eta aski film burubila eduritu zitzaidan. Seguru gaude Josuk ere ikusita dugala eta galdetu nahi diogu ea Xora zer iruditzen zaion. Ez daukat ikusita. Ez daukat ikusita? Lana jarri behar dizu orduan. Bai, aspalditik ikusteko, baina ez daukat ikusita. Ez dut iritzirik emango, batzuk egiten dute filma ikusi gabe, baina ez dute hori egia da, azpimarratu duen hori egia da, eta zinemaldian gehiago ikusten dugu hori. Kati, zergatik ez da lortzen Ipar Euskal Herrian euskaraz, edo film gehiago ateratzea edo eta proiektu gehiago sortzea zeren egon badaude. Tarteka agertzen dira proiektuak eta beste, baina gerora ez dira posible egiten, igual zinemari begira. Zuek Azparnetikan hori pixkat ezagutuko duzu, inguruan dabiltzan zinemagileak eta beste. Badago mugimendurik, bada proiekturik? Ez dakit sobera zain beste egilerik ere ez dakit ahalen gatik denez, zailtasun ekonomikoen gatik ez direnez egiten, edo berbada formakuntza falta ere. Berbada egoaldean bada jende gehiago formatua dena zinemagintzan, ez dut erantzunik galdera hori ez dakit. Erakundeen laguntza falta izan daiteke baitera akaso proiekturen bat balin badago aurrera ez ateratzeko? Zain erakundeko orokorrean... Hori da, beti ez dakit erakundeen falta denez, eskotan botatzen diegu falta, baina egia da ahlo hainitzetan laguntza gehiago maiten aluketera eta zinemagintzaren zat, ez dakit laguntzarik ere badenez euskarazko filmak egiteko, ez dakit ze mailetako laguntzak badiren. Egia da, antzerkia, maskara eta bestelakoetarako, tarteka laguntzatxoak egon dira. Bai, noski, bai. Nik zerbait gehituko dut ere barkatu. Hala ere, nahi nuke jan, Euskal Kultur Erakundea hasia dela, hala ere, zinemagintzan aztertzen zer egiten alduten, eta hasi dira orain formakuntzak eskaintzen egileentzat. Baina ez da baitez bada laguntza ekonomikorik, baina formakuntza ziklo batzu egiten dituzte, orain eginen dute idazketa formakuntza bat, gidoiak idazten ikasteko, eta holako laguntzak martxan jartzen hasiak dira orain. Josu? Nik esan nahi nuena zen, iparraldeari dagokionez, muga arlo guztietan baldin badago ere, agian zinemaren arloan muga oraindik handiagoa dela, ez? Eta beharrik zinegin bezalako festival bat sortu zela duela urte batzuk eta horrela, zeren eta bestela hegoaldeko filmak guztiz ez ezagunak dira iparraldean eta heltzen da gauza batzutan ridikulora, ez?
esan nahi dute erresago dela iparraldeko zinemetan ikustea filma australiano bat, 1 kilometrora dagoen filma bat, baino. Eta Sora aipatu duzunez, oso esanguratsua da hor, Sorarekin gertatu zena, Michel Etxekoparrek ekoizle edo ibili zen, eta kontatzen zuen, Maulen estrenatu zutenean Sora egin zuten hegoaldeko produktora baten laguntzaz, Balukoren laguntzaz, eta orduan Maulen estrenatu zutelarik Sora, siberotarrek egindako film bat, sibereraz, presentatua izan zela espainol filma bat bezala, hegoaldeko produktora bat zeukalako, eta beraz, hortaz aparte, Frantzian filma frantsesek dituzten onura guztietatik kanpo gelditu zela. Orduan badago, benetan, nik uste dut iparraldean zer landu eta zer aztertu. Mugak beti, zurekin jarraituko dugu, mugak beti daude, mugak batzutan gu ere sortzen ditugu eta batzutan oztopoak ere sortzen dira. Aurten aurten aukera duzu, dokumentala aurkezteko zinemaldian, baina gogoratu behar dugu 2012an, Barrora Beiratzeko Leihoak lana zinemaldian ez zela aukeratu izan, ez zela aurkezteko aukerarik egon, polemika bat ere sortu zela horren inguruan, eta begira, urte batzuk pasa dira, baina hori oraindik ahaztu gabe pentsatzen dut. Bueno, badakizu zer gertatzen den, hain nekeza da zer egotea, pixkat atxaga bezala atera zait hori, baina egia da, hain nekagarria da zer egotea, nik ja ahaztu egiten ditut gauzak eta bueno, etzen esperientzia goxoa izan, filmearekin bizi izandako hainbat gauza, hori tartean. Eta, bueno, oso nekagarria izan zen, niretzat, buruarentzat, sentitzea boikot bat alde askotatik, eta bueno, ze esango dizut. Niri gogoak kendu zidan, eta horrela esatea tristea da, baina egia da, gogoak kendu zidan olako harto zelaietan sartzeko momentu batez. Bueno, segitzen dut... Ino berreskuratu duzu, ala ere, gogoa ematen duenez? Bai, ez egon zen denbora bat, esaten nuena, ez dakat bat ere gogorik berriz zinema egiteko, antzeko ezer. Gainera, nik lepo gainera bota nuen responsabilitate handia, ekoizpen lanetan ibili nintzen, proiektu guztiak koordinatu nuen, eta oso nekatuta bukatu nuen. Gero berriro etorri zitzaidan gogoa, baina horrelako gaiak tratatzeko zaila da behar duzu, bizkarrak oso zabalak izan, eta momentuko ez daukat gogorik. Kapazitzia sakona. Baina, azken finean, interesatzen zaizkidan gaiak beti hor dira, lehenkoak bezala, lehenago egin dituen lau filmak bezala, honek ere memoriari buruz hitz egiten du, gure herriaren memoriari buruz, beste zentzu batetan, eta gustora nago. Aurrera begira beste proiekturik bada, zure buruan, gogorren baitan? Oso fase embrionarioan, Baina zerbait bada? Beti dituzu ideiak, eta beti, lehen esaten izun bezala honekin beti pentsatzen duzu. Jode, honek emango luke pelikula hon baterako, baina ezer horra nahikoa garaturik aipatzeko moduan. Kati, aipatu dugu azaroan zinegin izango dugula Azparnen, nola animatuko zenuke Zurela Butakako ikuslea bertaratzeko eta esateko tira, muga batzuetan gurutzatzea beharrezkoa dugu, handik hona eta hemendik ara, eta beraz nola gonbidatuko zenituzke ara? Alde batetik izanen dira film desberdin hainitz, alde batetik izanen dira batzu seguraski zinemaldian pasa direnak, beraz sajerarik ukan ez duten entzat edo aukerarik ez bertan ikusten arako dituzte. Gero izanen dira beste film batzu zirenak baitez bada zinemetan pasako, dokumental batzu eta amateur batzuk eginak edo zinemetan pasa ez direnak eta ez direnak pasako. Eta gero baditugu ere filmen inguruan beste ekitaldi batzu, izanen da bideopoteo bat, hori antolatzen ari gira, jaz egin zen eta nahi ginuke behiz egin beste manera batean aurten. Gero izanen da zine kontzertu bat, Txatxola Gaztetxean, bi elkartean artean antolatua den zine festivala baita.
Eartzea eta Tiatolaren artean, eta hor gaztetxean izanen dira bi gaualdi zine kontzertua, eta beste bat Click-Clap bideo lehiaketaren ingurukoa. Hori gehituko dut orain, jende animatzeko parte hartzen bideo lehiaketa horretan, 5 minutu spetikako bideoak aurkeztu behar dira, eta esetasun guztiak zineginen webgunean aurkitzen aldira. Eta hor eginen dugu gaualdi bat, eta sarik eta hor eginen da, eta irabazlea iragarriko dugu gaualdi horretan gaztetxean bertan. Zein egunetan izango da zehazki, azaroaren? 19-tik 22. 19-tik 22, apuntatu. Eta web horria aipatzerik? Ez dut buruz ezagutzen, baina Googleen sarturik edo beste bilaketa motor batean bilaturik zinegin berala aurkitzen da. Makatita Josu, bide honetik jarraitu, sorlekuaren bidetik, bestelako bideetatik, eta eskerrik asko guren izateagatik. Mi esker. Eta guk jarraitu behar dugu gurekin hemen ditugula gonbidatuak izan ere, aipatu dizuegu, sari bat banatuko da gaur, bakarra, Donostia saria, Emily Watson, izango da jasoko duena, aktore britainiarra eta bere inguruko soslaia prestatu digute Beharriako lankidek. Hementxe duzue. Emily Watson Londresen jaio zen 1967 urtean. Drama Estudio London eskola prestigiodunean ikasi zuen eta antzerkian trebatu zen aurrenik Royal Shakespeare Konpainian. Mila 1986 urtean iritsi zitzaion zinemaren distira. Breaking the Waves, Lars von Trierren filmean egindako lanak prestigioa eman zion nazioartean eta handik aurrera zinemagile askoren gogoko aktore bilakatu zen. Breaking the Waves edo Olatuak hausten, 1970ko Eskoziako kostaldeko herri txiki batean kokaturiko film hartan kontatzen zen gizon ezindu batek nola eskatzen zion emazteari utzi ez zaiola bera zaintzeari eta eduki zitzala sexu harremanak beste gizonezko batzuekin. 2 urte geroago beste istorio mingarri bateko protagonista izan zen Watson, Anan Tuckerren Hilary and Jackie pelikulan. Arrakastaren aparretan igerian ibili ostean, esklerosiari aurre egin beharrion txelo jotzailearena egin zuen lan hartan. Eta 2 film horiengatik, emakumezko aktore onenaren sariko hautagai izan zen Watson. Von Trierrekin egindako lanak ikusgarritasuna eta sariek ekarri zizkion eta geroztik puntaren puntan jarraitu du izen handiko zuzendariekin eta filmetan lan eginez. Jim Sheridanen The Boxer, Alan Parkerren Angela's Ashes, Robert Altmanen Gosford Park eta Paul Thomas Andersonen Punch Drunk Love. Steven Spielbergen agindutara ere aritu zen 2011an War Horse zintan eta iaz The Theory of Everything laudatuan bigarren mailako rol bat jokatu zuen. Donostiara iritsi aurretik Veneziako zinemaldian izan zen Watson, mostra ireki zuen Everest filma aurkezten. Bestetik, Watson duela 12 bat urte oholtzara itzuli zen eta Sam Mendesen gidaritzapean William Shakespearen Twelfth Night eta Anton Txekhoven Uncle Vanya antzeslanetan rol nagusia jokatu zituen. Oliver sarirako izendatu zuten hain zuzen, antzerkigile errusiarraren obran egindako lanagatik. Gaur gauean, jasoko du aktore britainiarrak Donostia saria. I don't even have to tell him about it. Dagoeneko eseri zaizkigu, halako batean sartu dira eta hemen ondoan eseri zaizkigu gaurko 2 kritikariak, aipatu dizuen bezala, Gorka Berezi hartua argiakoa eta Angel Aldarondo, zinemagile, baina berriarako ere idazten dabilena. Kaixo biei? Kaixo. Kaixo. Gainera, nekea nabari dizuet, baina ez dakit oso nekatuta zaudetenea, zuek esango didazue. Bai, ja festivalaren puntu honetarako nekatuta ez dagoena, ez dakit, ze vitamina hartzen dituen, ez? Egun bada baten bat. Nekatuta, bai, baina ja posik, ja amaitzear dago, eta,
gora etortzen dira. Askotan aipatzen dugu zinemaratoia bihurtzen dela askorentzat, agian zinemagile bezala ikusle bezala etortzen dela nintzatez, baina kritikarientzako bai da nahiko gogorra. Sail ofizialaren jarraipena egin duzue, egiten ari zarete, oraindik okerrezmanago bat falta zaizue ikusteko. Orokortasun batean, sail ofiziala hartuta, gerora bana-banan joango gara, baina ze iruditu zaizue, ze maila? Ba, nire itxura batean eskaintza orekatua iruditzen zitzaidan, baina gero egia da aurrera eginala iruditzen zait pixkanaka ondoratzen joan dela, ez? Bai, guztiz ados. Oso ondo hasi izan, baina pixkanaka jaisten ari da maila, eta gaur ez dakit falta gana hor esperantza guztiak ditut, baina ea. Eta sariaren inguruan ere galetuko dizuet, Emily Watson aktorea ezagutzen duzue, gustuko duzue bere lana, jarrepenik egin diozue? Pelikula askotan bai ikusten duzula, ez? Ez dakit, nik impresio daukatala ere, ez dakit bera ote zen lehenengo karta urten Donostia saria jasotzeko. Freeheld sail ofizialean egotea eta Julian Moore hor egonda, ez dakit ez ote den agenda arazoren bat egon. Bai, agenda arazoa izan da. Bai, Emily Watson aktore ezaguna da, oso ona da, berez. Baina igual txikiegia, ez? Gaina bakarra, sari bakarra da, beraz, eska xumea. Aipatu dugu behintzat, jasoko dula saria, emango diote eta hor gelituko da Donostiako Zinemaldiaren historian. Joko bat, proposatu nahi dizuete segidan, kiniela zaleak batzutan bihurtzen gara, batez ere astea bukatzen denean, eta halako bat planteatuko dizuet. Sail ofizialeko filmak aipatuko dizkizuet, banan-banan, eta labur, zenbaki bat, batetik 10-era, eta hitz bat, nolabait ezaugarri moduan ero, azpimarratzeko eskatuko dizuet, ea nola ateratzen zaigun joku hau. Bueno, hasiko naiz, prest? Bai, Truman. Zenbakia eta hitza, 6 eta emozionala. Nik 9 bat emango diot eta... Buelta eman diozu zenbakiari. Eta borobila, komedia borobila. Sunset Song. 8:30 klasikoa. Akademizista, eta puntuazioa... zazpi bat edo... Orain arte, gerrarako zaudete. Jarraituko dugu. Zailena, Amama. Amama? 8:30 ere bai, eta... Bueno, hitz batean esateko, jode, zaila egiten zait. Arriskatua. Baita. Bietan ados. 8 bat emango nioke. Eta, poetikoa, ez dakit. Poetikoa. Agian, horretxiko bat. Bale. Hor, pentsatu duzu eta ez duzu esan. Sparrows. Sparrows. 7 bat intimista. Nik Sparrows asko gustatu zait. Eta 8 bat eman nion ja. Eta, ez dakit. Hitza, pentsatu eta esan. Ona. Lagin txikia da, baina ona. Jarraituko, Evolution. Evolution, beste 7 bat eta inkietantea. Nik 8 bat emango nioke eta ez dakit hipnotikoa. Hipnotikoa. High Rise. High Rise. Behar gehien sartu zaidan lehen momentua mentzat hori izan da, 9 bat emango diot eta esango dut erokeria. Ez dakit adosa emango den, Angel. Ez dakit ez diot entzun. 9 bat eman dio. Ezko, nik 5 bat edo 6 bat, etzipena. Etzipen hori. Bakemono noko. Bakemono noko. 7:30 eta naifa. Naifa? Ez dakit ondo da, 6 bat eta anime klasikoa. Anime. El Apostata. El Apostata. 5 bat eta... Ez dakit da hitza, bai. Ez, bale. 7 bat eta frikia. Oso adosta dute, El Rey de la Habana. El Rey de la Habana. 4 bat eta, hitz bakarra ez, galdutako aukera bat iruditzen zait. 3 bat eta ez daukat hitzik. Freeheld. Freeheld.
lau bat ere, eta, bueno, lehen esan dakoa, ez, Donostia saria. Ondoratzen dijo, a ber, Angel? Nik 5 bat, eta, bueno, beharrezko telefilma. Le Chevalier Blancs. Chevalier Blancs, beste lau bat, Ondo guaz, bai. nora eza. Nire guztak zait. 7 bat, eta ez dakit, zuzena. Hurrengoa, Moira. Moira. 5 bat, beste asko bezalakoa. Moira, Manuel Oku da. Irabazteko perfektua izatea. Eta puntuazioa, ez dakit. 5 edo 6, 5. Bost. Back to the North. Back to the North, hau da Xiang Bei fan, alegia. Ingeles esan hau ulertzeko. Bai, 3 bat, Bueno, bai. argazkia oso polita. Txinetarra? Bai. 2 bat, 2. Eta... Latza. Latza. Latza baino modu txarrean, ez? Bai, astuna. Un día perfecte per volar. Mastikatu balien baduzue. 6 bat, oso txikia. Berdin, bai. 6 bat eta... Nik ez dut ondo prozesatu, baina... Minimalista. Bat falta zaizu eta beraz beste bat sartu ez zerrendan. Ingeniariak. Ingeniariak, bikaina, sublimea. Bai, xulana. Puntuazioa baina? Puntuazioa nik emango diot, 10 bat. Nik 11, bai. 11 bat. 11 telebistan gaude. Eta orain bustitzeko garaia, mutilak, badakit bat falta zaizula ikusteko, baina aurrezko maskorra, uste duzuena, esan, alegia, zeinek jasoko duenez, zeinek jasotzen nahi duzuen, zeinek jasoko duen? Sparrowsek, Paprika Estinek bere lana egingo du epaimaian, nire ustez. Ez daukat idearik ez. Busti, Angel, busti mertzean. Ez naiz, guztiko nitza, baina... Ez dakit, bai, igual mama, zeitxik ez. Bai, Ez aurten, bai, oso zaila da aurten igartzea. Eta ni normalean igarriten dut, baina... Ez aurten, ez dakit. Bueno, ikusi duguna da mintzat, puntuak eta ematen onzatenean, ondoratzen joan zaretela ere puntuazioan, beraz, argi dago esan duzuena... Truman, baina ez dut ezagituko orduan. Ez du uste? Truman aktoreren batek, sariren batera emateko ez dela pelikula txarra behar bada. Baina pelikula bera, niri ere kosta egiten zait. Berak aipatu da mamak irabazi ezakela, sarien artean egon daiteke zerbait amamarentzat? Bai, adibidez, argazkiaren saria amamak eramatea posible da ere. Naiz eta, ikusi, igual sail ofizialean argazki nahiko elegantea daukaten filmat baino gehiago ikusi dugun, ez dakit. Bai, hori nik izan dizut hor kamaratzean. Bai, argazkilaritzak oso da eta benetan zaritzeko modukoa, baina hor txinatarra hor dau kriston argazkiakin, beraz, baina bai, baliteke horregatia baita. Ikusteko falta zaizuenak irauli ezakezuen apustua edo ez? Zein? Les Demonsek irauli ezake? Iarik ez. Eta ja galduta, unin bentzat galduta guztiz. Buru alertan daukat eta ez dakit. Auskalo, ez? Ez dakit, orain arte ere, ez dakit, aurreikuspenetan behintzat itxura nahiko ona zeukaten gauza batzuk ere erremediori gabe ondoratu dira, beraz, bate daki. Auskalo. Lan egiten utziko zaituztegu, bai Gorka eta bai Angel, falta zaizuena bukatzeko, eta tira, espero dezagun etzitik aurrera edo pixka beranduxeago berreskuratzea osasuna, eta ondo ikusi nahi zaituztegu, ondo zaudete, baina hobeto. Eskerrik asko. Berdin, eskerrik asko. Eta mama aipatu dugula, justu gogoraraziko dizuegu, dagoeneko eskaini dugun bideokritika bat, kasu honetan Gaztezuluk egindakoa, berreskuratuko dugu, zeren, kinelenan sartuko da, ez da sartuko, gogora ezagun Gaztezuluk osatuko bideo iruzkina. Aitaren mundua, baserriko lurretan bukatzen da.
hemen du bere lurra eta zerua. Amama pelikula Asier Altunaren pelikula da, bere lehen bakarkako pelikula da, eta aurrekoetan bezala erabiltzen du euskal iruditeriaren hainbat simbolo historia kontatzeko. Drama bat da, eta asko daten du arbola erortzearen metafora hortatik. Pelikula honek azaltzen diguna da, baserriko bizitza nolakoa dan, eta belaunaldiz belaunaldi hori nola aldatu dan, ez? 3 seme-alaben historia da, gurasoekin eta mamarekin noski, eta 3 seme-alaba horiek dira, alde batetik neska dago, protagonista dana, gaiztoa dena, gero beste alde batetik erdikoa dela nagia, eta seme nagusia dela baserriarekin geratu behar den pertsona. Nik uste dut pelikula honetan badagoela berezitasun nabarmen bat, eta berezitasun nabarmen hori da pelikulak bi alde dituela. Alde batetik da, pelikula zelan kontatzen den, lengoia narratiboak ematen dituen rekurtso guztiak erabilita eta narratiba kronologiko hori nola egiten den, eta gero beste alde batetik dago simbologia, eta simbologia hori agertzen da hainbat formatan, baina kontua da pertsonaia batek bide ematen duela simbologia hori modu performatiboan adierazteko. Hau da, pelikularen barruan, pelikula bera artefakto artistiko bat dela, eta ez bakarrik historia kontatzen duelako, baizik eta barruan ere pieza artistikoak egiten direlako, pelikulak badituelako trantsizioak bereziak direnak, eta naturarekin lotuta daudenak, eta horregatik pelikula oso pelikula berezia da. Gero beste alde batetik dauka soinuaren kontua, eta soinua oso ondo zainduta dago, irudia baita ere, baina, soinua nabarmentzekoa da, soinuaren erabilera diegetiko eta estradiegetikoa. Eta estradiegetikoa da hortan, gainera izan dute maila altuko kolaboratzaileak izan dituzte, eta musika da Mursegorena eta Javi Pezena. Eta bereiek izan dute Carlos Osinagaren laguntza musika egiteko. Eta gainera musika hori gero, naiz eta estradigetikoa izan baditu momentuak zeinetan pelikulan sartzen den benetan. Oro har esango nuke, Mama badala oso film berezia, eta niri behintzat pertsonalki karagarri gustatu zaidan pelikula bat izan dela. Eta dagoeneko iritsi gara Zurrelako Butaka saioaren azken txanpara, eta halako batean agertu zaigu ere bai, gure lantaldeko kide dugun Urtzi Urkizu, Berriako lankidea. Kaixo Urtzi? Bai, kaixo. Aipatzekoak baditugu, dagoeneko astea juten ari zaigu, laster jakingo du Maskorra zeinek eskuratzen duen, bestelako sariak ere aipatu ditugu horiek kritikariekin, baina euskarazko eta Euskal Herriko ekoizpenei dagokienez, dagoeneko okerrez banago denak ikusita dauzkazu, eta balorazio bat ere egin genezake, Irizar sarirako eta bestela ere, ezta? Bai, gure sorlekuaren bila gaur estreinatzen da, gaur gauean, ikusi dugu baita ere. Ez dugu gehiago esango. Eta ikusi ditugu gauza interesgarriak, oso proiektu interesgarriak Euskal Ekoizpenen artean, eta Irizar saria nik susmoa dut Walls dokumentalentzat izan daitekela. Pablo Iraburu eta Miguel Txomolinak egindako lan horrek, baina nazioartean izango du bere arrastoa eta bere oihartzuna, eta gaurkotasun handiko gaia da, eta susmo dut epaimaiari holako lan bat iritsiko zitzaiora. Amamari buruz, aidia komentatzen batzuk, nola, sari handietan edo, zerbait eraman dezakeen, orain esan du Angelek agian urrezko Maskorra, atzo Izaskun Arandiak ere esan zuen sariren bat, baina ez dakit nik. Iaz, bagenuen loreakekin itxaropena ere... Eta iaia txampaina atera genuen, baina... Baina azkenean ez zuen ezer eraman. Loreaki buruz esan dezakegu asteartean jakingo dugula, ea hautatua den Oskarretarako izendapenetarako. Espainiako filmen artean ea hautatzen duten. Bihar, Aitor Arregi izango da gurekin Zorrelako Butakan, eta horri buruz galdetu beharko diogu. Galdetu beharko dugu baita ere Moriartia idan prestatzen film luze berri horren inguruan, altzoko erraldoien inguruan prestatzen ari dian gidoia uste bukatua edo badaukatela, eta esan dagoen, nik uste Irizar sarian Walls edo Amama horri biliko dela. Zuk emango zenioke Wallsi? Nik Amamari emango nioke, eta zuzendare berrietakoa Pikadero hori emango nioke.
Ben Sharrock, eskoziarrari. Gainontzean ikusitako ez gain, aipatu dugu denak ikusteko aukera izan duzula, gure sorlekuaren bila tartean. Badago baten bat hemen ez duguna azpimarratu behar beste? Bai, Psikonautas, atzo estrenatu zuten, bideo txiki bat egin genuen saiorako, baina bai da oso animaziozko film berezia, gidoi oso indartsua daukana, oso iluna, animazioko historiotan ez gaude hain ohituta kolako iluntasunera, eta benetan irudi ederrak dira, animaziozko irudi ederrak, azaltzen dienak Psikonautasen, eta iruditzen zait ere etorkizunean lan horrek bere zerresana emango duela, ez? Beste jaialditan, animazioarekin lotutako jaialditan, seguraski bere harrera izango du. Aurrekoan Gaizka Izagirrek komentatuzun nahiko lukela zinemaldian egotea helduentzako animaziozko sail bat. Duela urte pare bat egon zen atzera behirakoen artean animaziozko piezak, baina ez egon pixka bat zokoratua. Nik ez dut horrela ikusten, baina ez dakit nun dagon oreka. Agian, japoniarra ere sail ofizialean zegona, lehian zegona japoniarra, oso ederra irutu zitzaidan, baina agian ere ez da lehiarako. Hala ere, bereiztearen alde, bereiztea. Ez nago... Edo sail berezi bat sortzea horretarako. Ez daukat oso garbi. Agian ere sail bakar bat egitea helduentzako animaziozkontzak, da pixkat guztea eta baztertzea eta esatea, hoi bakarri gustatzen zaio nahi, hori ez. Baina akaso sari bat bai sortu daiteke? Genero hori pixkat azpimarratzeko? Agian bai, baina egotea zabaltegin, perletan, beste sailetan animaziozko lanak ondo iruditzen zait. Sail ofizialan igual lehiatik kanpo, agian hobea zen japoniarra ematea lehiaz kanpo. Hor lehian jasartzen denean beste kontu batzuk daude, ezta? Guzti jakina da animaziozko filmak gustuko dituzula, eta urtez urte ikusten dituzula sail ezberdinetan. Aurtengoen maila ona iruditu zaizu? Bai, orokorrean oso ona. Zenbat ikusi dituzu? Anomalisa, Charlie Kaufmanena, hori agian onena, guztietan artean azpimarratu genuen hemen. Bai, hori da. Gero japoniarra Bakemononoko, Mutikoa eta Piztia, hori ederra da, eta, agian pixka gehiago espero nun, baina txukuna baita ere, eta Psikonautas baita ere interesgarria eta ilunagoa, pixka bat, ez dakit nola esan, ez da deabrukeri kontua, baina bai barne mamu ilunak pixka bat pertsonaietan hor sartzen dienak, eta dago kokatuta uarte batean hondamendi ekologiko bat izan dena, eta da hain gordina. Ez da Pixar girokoa oso? Ez. Eta Disney ere ez. Beraz, baten bat apuntatzen ari baldin bada, hori ere kontutan izan. Eta kritikarekin kiniela moduko bat egiten ahalegin du gara, eta badirudi, Angelek aipatu du Amama. Eta Gorka aipatu du Sparrows. Badakit urtzi asko ibiltzen dela atzetik, normalean aste osoan zehar kamera atzetik, baina lan asko egin ez ibiltzen da, galdetzen batari besteari, eta kaso baten batek azpimarratuko zizun hau edo bestea, honek irabaz dezake, honek ez du irabaziko. Zure ustez, nolako izan daiteke maskorraren lehia hori? Zaila dago, baina Trumanek izan ditzazke aukerak. Aktoretan ziur eta sari nagusia ere adi, Trumanekin. Baina ez zaizu iruditzen, akaso, ja, pixka disimolorik gabe izan daitekela iaz La Isla Minimak lortu zuen fenomenoa, aurten Truman, biak ere Espainiar girokoak. Bai, baina hala ere Truman hautagai handien artean ikusten dut. Eta Sunset Song Terence Davisena ere hor tartean ibili daiteke, sariren batera emateko, eta besteak ez daukat hain garbi. Sail ofizialen ere egon dira batzuk erdipurdizkoak aipatu dute hemen Angelek eta Gorkak pixkat dezezionatuta galitu dira zenbait filmekin, eta ez dakit. Dena dela, Inaxio, aipa ezakegu baita ere, Zurrelako butaka izango duela asteburuan. Bai, eta ez bakarri larun batean, baizik eta igandean ere. Eta azkeneko bi egunetako edukiak egiten bazaizu. Bai, aurrera. Labur bada ere. Lehen esan dugu Aitor Arregirena, egongo dela Oskarren kontu horretaz eta altzo handia zitzeiten. Datorren zinema ere azpimarratu nahi dugulako gurean. Eta gero Ane Rodríguez Tabakalerako zuzendari izango dugu, aipatuz nola Zabaltegiko proiekzioak egon diran
eta Kalerako Zine-areto berrian, eta urritik aurrera ere zinemaldia behin bukatuta gero, ze zinema programazioa izango duen. Adibidez, Kieslowskinen inguruko ziklo bat egongo da, eta beste nolabait areto komertzialetan ikusteko zailak diren filmak eta egongo dira, eta horiek aipatuko dizkigu bihar, hanek. Eta azken egunean, hori bezala, sariak aipatuko ditugu igandean, eta hor Aitor Rabaro etorriko zaigu, ez dugu hemen egingo kursalean, baizik eta beste leku batean, eta ikusiko dugu sarietan zer gertatzen da. Baita ere, aipatu behar dugu, Irutxuloko hitzakoak egon direla Kortxoenean zinema alternatiboan, eta bideoa prestatu dute, eta bideo hori ere asteburuan ikusi ahalko dugu. Ea zer gertatzen den, ze ustete dokumental bat, Kortxoenen inguruko dokumental bat estreinatuko dutela larunbatean bertan, eta zinemaldi ofizialetik kanpo, zinemaldi alternatiboari, arte txiki hori ere emaniko genioke hemen Zurrelako Butaka. Bistan da urtzik asko dakiela, saio honen gidoilari eta ikusle izanik, bistakoa da ondo labur bilduta eskaini digula izango duguna, horrengo, 2 egunetan ere. Urtzi, eskerrik asko segi lanean eta zurekin batera nahi baduzu, saioari bukaera emango diogu, zeren, saio bukaeran ze izaten dugu? Amamaren lehiakideak. Eta gaurkoan beste bat dugu. Baina arte gehienak ikusteko gure izan dugu, ez dena zeren denek ez dituzte irudiak, hori ere bitxia da, high riseek edo eta txinatarrak ez dute irudirik, eta ezin dizkizugu eskaini eta lehiakide horiek azpimarratu, baina badago beste bat, eta hain justu gaurkoan izango duguna, Marguesaren Un día perfecte per volar. Da, kritikariei, hortxe erdibidean geratu dira, eta ondo iruditzen bazaizu Urtzi, bere irudiekin bukatuko gaurko saioa. Oso ondo, eta bihar arte. Eskerrik asko, zuei ere, bestaldean egoteagatik. Esan bezala, bihar itzuliko da Zurrelako Butaka, bitartean, zinema gehiago eta goza ezagun baita ere geratzen diren ordu, minutu eta abarretaz. Bihar arte, izan ondo. El vent, com es fa? El vent es fa perquè l'aire, quan hi ha diferents pressions a l'aire, una pressió fa... Vull picar... Què passa? Tinc fred. Me'n vaig a l'avenc. Vull venir. No, tu no. Si bufa el vent, fem volar l'estel. Però no sempre bufa el vent. Llavors busquem pedres. Pedres en forma d'animals. Esperem fins que arriba el vent. Però el vent no es mou. No podem fer volar l'estel. Has vist el Sergi, de veritat?